Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Artlist.io. Beat on repeat, tested by the motion, loving this devotion. Live it up, sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Amenga barri dobe, eta bigarren partidaz laster hasikoa, amendaz emakumien final aukiko dugu, alde batetik Lurretarai Lejardi Aizak, eta beste aldetik Erika Mugartegi eta Alize. Oin, beroketiaz lagatez haitxu dugu, eta ontxera ez arte. Partidu ontxe hastear daukagu. Hemen prest da azkantxaratzeko bai epaili eta baitxe pelotari xepe. Lur Lejardi ikusten dugu lehengo, Arai bere aiztie ondoren, Elkoro epailie, Erika eta Alize. Ontxe, sexta gora, Txapi bota dabe, eta ia. Gorrixei, bai, gorri urten dago. Barri dobe, hemen txapelketian babesletaiko baten kartela da ipini da, Zikautxo, eskerrik asko Zikautxo kooperatibei be. Eta hemen doiez Lur eta Arai Lejardi pelota aukeratzera. Hemen itxura baten Lur eta Arai pelota bizixen hartuko dabe. Arain eskumia aprobetxetako, Lurbe eskumetixe da. Eta batez be, Erika Mugartegiri pelota kentzeko. Ontxe ikusiko dugu, ia hori aukeri bindaben. Oin, Alize imotze probetako, Alize Arriaga. Ia Lur Lejardi zakera. Eta hasi da nesken final honixen.
Lurrek eskomeka darra goitxe bera. Alize luzetu. Goitxe berika. Lurre barruen moztu eta erikak ezin sartu. Errepikapenin ikusiko du. Ai, lalei. Gatu. Bueno, urrengo errepikapenak ondo ikusiko du. Erikak egin daue sartzeko plantie, baina itxi. Eta lurrek ezin. Lurre barruen gozo. Sakera edarto sartu da, barruen gozo eta tantu gorri. Luze. Lurre beste sakedar bat, ondo kendu. Lur. Ara igotxi berak entzeko, baitxe kendu da. Mucho arai. Antxokin dabe. Eta lurrek hori peloti gatxa izen da. Baina salto moduen sartu da eta tantu urdin, bine markagailuen. Luze. Erika sartu, atzera. Azpiazpitxik Erikak, eta araik ezin sartu. Oso bizigunda pelotia. Erika zaiken du. Alize. Dipareta, Erika heldu. Eta pelota gatxa ipini dau, tantu urdinentzat. Erika mugartegik gatxa ipini hotzen guen, eta tantu urdin. Ditxe lau, edo lau eta bi, urdinek aurretik.
Egale. Ora. Goiko zaera bota hau. Lurrek da tantu urdin. Ara gutxi bera Erikai peloti ondo kentzen da momentuz, baina ez da nahiko. Ali pelota gatsa sartu. Ja, lurrek aukerako ukilike, ez da jau. Alboti paseta, baiz pasau eta tanto. Arai, pelota gatsak ibintzen habilidade berezi badauke, eta ontxe be hoxe erakutsi dugu. Urrezakia. Erika kendu, moztu, eta araik ezin gatu pelotie. Tantu urdin. Erika errebotera alduko da, ez da aldu. Arai bipareta eta tanto. Bueno, bera ez da ikusiko bipareta botaten errepikapenien. Baina pelotie oso ondo. Oso ondo ikusi hauntxe be. Perfecto bota dugu. Sartzeko ezautze lurrek arairi, baina ezin izan dugu peloti egatu, tantu urdin. Bipareta eta Erik aldu.
moztu, eta azken ikutu indau elurre, baina ezin peloti esartu. Tantue, urdin. Bueno, hemen atzedena eskatu dau talderen batek. Eta musika pixkateaz lako zaitxo bitxarte. Licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Hemen dugu eta... Bueno, hemen gau barri dugu, oine musika hau bigarren, lehenengo zetan bigarren partie, eta bueno, hemen gaur, partidu komentetako berbala guen eukikot, inoz zaregi ondixe? Zalde hon. Hau painao eta zalde hon. Izutu da, ez? Zer inozu ba, zelan ikustu zu partidu? Bueno, izan ontsa eguna, baina... partidu gogorra dela moten hau, ez? Zoitxo entxe lurre jago iparteinan, baina... lehenengo zetan erdealde arte, moten daude Erika Galiz horretu konduzela. Da, ze taktika erabiltzen dauen lurreketa baik, honei buelta moteko. Zuke favorito zeintzuk ikuste itxezu? Laurek ez. Laurek, zin pa. Momentu ez da esatik, ez? Zein dago favorito, partido estu izango gala, seguro. Azken baten finalera honena kailegeten dit, eta holan txik izan da, ez da? Hori da, ez? Holan izaten da, ez? Baina, zarriga ikusten hone pareja bize finaletan da sozia txik izango da, ez? Zorion? Bai, hori holan da. Gaur lehen egon da Santi komentetan, zeu partio edarra jokatu zuezela, eta finala zuena, politxo espero dela berak. Betxu zelago tantu. Bai, txapelketa gara izena, partio estuek ondi eta oina azkenengo partio falta ez. Segun zelan datu zen, zumaitxarra eta gerrikarra, partio estu dugozko seguro. Bai, ia. Hemen, lurren zaki, atzeti doi ez, baina, bueno, ni neukazira baten favorito zateurek ikusten itxon. Ze alkarraz jokatu itxuen txapelketak iraz itxu ez da? Ez daukotolan rekordo eginik azken alditzen txapelketa, baina bai, lurdara ibik ondo zautzen dielkar, da bikotan dizitzen da bezta. Baina bai, Erika Galiz bai, azkenengo txapelketa batera ikusten izan, irabazti lortu izan. Partidu ondio, hazi bestek ez tala hain izango tuet. Beti esategun ez da, hemen Erika eta Arai kantxan dago zenin ez dagoela jakitxein okira hasiko dan, ez da? Zorioan izaten da ez, Erika eta Arai euro marketetxo diferentziak, eta batin batera bestin bestera izaten da. Bai. Da, alkarraz jokatzen da benin, bueno, esan dugunez, sekulo ez da partidu galdu. Nik usutenik ez behintzet. Bikoteka jokatu txuenak,
Mutilen da kontra jogatu da benin, bai, galdu da partidu. Betxu zelako jokalde politxeizkun lurrek. Hemen errepikapen baina beti dako ikesteko, Zesti inventaute dagoela dinue, baina beno, beti ikusten gauza barri emat. Bai, hori deja modu maia behaz izan botaten, ez da? Bai, ondo. Bai. Generazio aldaketak ima gauza barri ikusten gabiz. Jo, lotak adiek gorra. Gaur lurre normali baino gehiago luzatzen errebesa. Atzeratxua nahiko hau bota. Bai, baina... Atzeratxua nahiko, gero bat toki sebetxu ongo mohun hauren topau, tanto baina lizetan. Ba. Ez da geratu peloti eta, goizatxe goizako. Hortxe ikusi da zelan, ez da peloti ondo gatu teuki. Bueno, ia ba, hemen urrengo sakie. Erika. On, erregalue. Horreko. Hengune, 10-8 diez, urdeinek aurretik. Zortzira hartu etorreak ez barriro lurrare, baina barriro bitantoko bentaje hartu da, Erika Alize. Mucho Alize. Ni neuk ez da, baina peloti bizitxu ala gaina, araike beti be, jokun iraz itxen dago. Araik eta lurre bera, lurbe eskumeti utze da. Ba, ez da toki geixa da eurek eskumiaz minetxeko, okera geixa. Betxor bezelan topo da ben, barruen moztu. Eta Erika izan alio. Beratzi tamar. Behiaga eta bere hon kontra. Hauntxe salegi pronto dau, urrengo partidu edaukaune oso partidu gorra da. Kareaga da hori Bediaga eta bere hon kontra. Seguro, atzelari bi indartzu da ez, tarteko. Ez gure hori bai, baina besti ez datzen gaten. Eta ikusin behar. Baina baina segidu egun emakumien finala jarra honetaz. Gozatzen. Zakatutzo egun, araik. Alizek utzi. Bai. Zela araik ongun errebesaz. Lurre moztu, Erika zartu. Gran Slameko finalien Bixep ezeben euki zuerte hondirik. Lurrek eta Alizek ezeben egun honik euki. Baina gaur Bixep ondo horiz. Bai, nik gena tartan nik euki ikusteko partidu, baina nik gena bala tartan nik euki partidu ikusteko, baina uneko batutan ikusten gani, txapaotza dintetera biliben eta esan egun egin ba. Zein finala ikusteko keriukinan, da zein finalin ikustan partidu jatu ben Bixek. Eta finalin ez, batzutan gani izaten da. Bai, lurre jokaldizetan txapasko, esategun ez da, horre txapak tanto izaten badi, baina milimetro baten barrun. Hori izaten da, baina egun batzutan bat toka hutzen da, ez da alde jauzten dira.
Ondo topo daua. Baina ezin peloti egatu. Amabitxe, Harrapa bitxetzia, baina aurretik ipintzik ez da lortzen. Goresiak eta azeta maiera altzen gabiz, ezta? gaur ataim ez da, alabi finala jokatzen, da ezin ikusi, badakizu ez da, beste alabi, Ainara, Espainiko atletismo finaleta zeilkatu da, eta beti danaz estie, bitxu erika, zelago tanto. Gero, esaten dabe, jugadik ez da dela botaten erika, baina honek, aukeri daukenein, ja berape baki. Bai, ez da, azken aldi jena asko ikesian jokaldi badau, da, tanto egin dabena ez. Da, lehen tanto itxiko horreztasun euken atzeko partia, baina baino lan tokizik tokautu asko errez aurrin, ez? Ez no somos Josu falta da, baina seguramente mogian atzeko partia nagoa para finala ikusten, seguro, na? Hori... Zako falta... Seguro, baina segurua. Han ikusten gorka mogian ez be, igual da, Josu esaten handik. Baina, bueno, gorka aixi hartzen nahi lango zen. Gorka itxetuaz, finalien partio itzela bota zenuen, Kraneslaman finalien bisok alkarren kontra. Izta gorkan kontrako partioan nahi gogorrak, guztien da gaztiego horatorla. Jotiaz aparte, ez da pelota sartzen da ben, ez da. Da, bai, partiu gozogarri izan, jolazteko beran kontra, eta guztiot ikuslipe guztora bilizia ez. Bai, bueno. Hoxe, Erikan aizian ahunde, atletismo 400 metro baila itxen dago, eta Bizkaiko marki pini dago. Bizkaiko, Euskal Herriko, bisek irazi Euskal Herriko, Bizkaiko Euskal Herriko, eta baina Espainiako txapelketan suerte pixka duken. Ja, zelan da egin txapelketio, ja, suerte handi baduken. Hemen egozan, zu finala jokatzen hau zinenin, frontoien laguntza onduxe biherrizetan da, horre gozan berabe, tabernan Santigaz eta... Bai ez, danen laguntzi beharrezko izaten dalako egunetan, eskertekua. Hori ala motel. Bai. Itxartin, hauz eta bai, kolor urdin hartzen duen momentuz, baina, bueno. Hori ala zure itxe edo da giputxek? Zure itxe, ama bixe giputxek. Bixe giputxek. Ostra. Nontara, nondik eta da? Eibar da, deba. Ostra, orduan playeru za, playeru? Etxe de barra da, ama Eibartar, ama batzerko, baina Eibartarra berez. Aha. Ni playeru bapez, hori, bapez. Debaldin dana surfe itxen dabela eta, surfe igule, Ia sozi, inkaukatan, baina ez. Ba. Lurrek emon biharraz gora, tantu urdin eta bitxu, lehenko zeta irabaztetik tantu batera. Bene baki hau, azkenengo tanture partidu ez daula erabakitxe, ikusi izan Bizkaiko herri artekon bezta. Atzetik tantu izan, askotan gehizen kostean dana, Zeuek atzetik gun, da eta beratzen da azkenengo partidu, txapela etxera. Baitxu erik azken, baitxu erik. Baitxu honek zelako errezein da ben dana. Zaki perfecto eta topau, eta bi paretik hain bateaz maitxu ez da. Erikak bizti eduk eitzela. Bueno, oine beste musikatxo bat azlako zaitxu hau, eta bigarren zetera etorriko gara. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.
Music licensing reimagined. Amen. Finaleko neska barrido be kantxan. Da baina ze, bigarren setien zein bida ba. Lejardi txarrak, sozialdatu biko dabe, edo ze galdu inda lehenengo zeta, eta ez da ba. Ba, ez da, ba, zenbikoan. Lehenengo eta baina erika pelotik entzen alegin duzta. Izango nuzu pelota bizitzeko meneku leurei, baina bai erika ibe. Eta ba, ez da hitze taktika erabili da, benoin biharren zetonetan. Epa. Bueno, lehengu luze. Behitxerako da hartu erikak, bai. behitxuera, bisek zu izen lagata. Indar handia zeitzen da hori. Goixen jo, da indar handia bajatzen danein, jagixebe alako txizen da, ero. Bai, Bizentar aurren boti erain da, hartu laitxu bisek zu izen. Lurrek areirik kendu ezatotze baina, ez da erretz. Ez izan da hartu kondutze, baina bai nahiko landa da. Ba, da alai berakutz. Ezko normal zuzer haruin dau da. Ez, erreuz askunda, erosko minaz. Luze. Bueno, bost erretxe goña, beste lau ordutxu gatzatez. Ze, ikusten da benen bat? Ba, lurrek ez izartu, Ba ez, itxu azlako bizkorren tagi hartu da, benez, hiruaren zetonetan. Da honek bentajo gesti honak. Ez, da jakin dela dengo zeta galdute dagoela, ez? Ara, igoitxe bera, ez totzek enduko... Ondo botatze bipareta, baina... Aiau da erika. Bai, forzaut heldu da baina, da... Edartu botatzoz, erika direkto junda 2 eurera eta... Erikak, harin asko ikein barik kantxa asko kurritzen dago. Koloketan daki, buf. No, edarra pelotazua. Nahiko indau eruten. Lurrek. Ai! Epa, eta... Zelan nindin kontuk, Pelotik uste baino gitxia urten da... Uste baino gitxia urtetze erikai, barrutzen dago putxu bat. Lurren nahiko hau eruten be. Eta... erikai barruritze, bestela. Ja, erdi tanto induken erikak. Lurren zaki, Mucho Alice. Da irun gaina. Ondo. Ze pelota vuelto da Alisek. Sale gaue zulako astune da emakumitan,
Ez, berdera bat gehiago tabia ez da, beti be. Da zelako politia lurre. Gabe noen guen lurle jardi. Gutxu. Ondo topau. Eta epaile eta bozko. Errepikapena. Eta, bueno, zetaba de horra, Irune markagailuan. Lur. Alice. Gaur iruta falta, haitxe falta. Bane... Eskutun da? Eskutun da bena da. Pentso, baigule biharrein edo. Bipareta, Alice argi onda. Bai, egarra motze, haitxu salera. Bai. Eta Erikan erreboti lurrek ezin izin dagoatu. Arrek eskuruk ia bela, igual atzen, baina lurrepako guk ia usartzeko eta ba. Ia, ez da nahi itxutzen, lurreko isok itxen dago, itxutzen danen partidu batzutan, pelota batzuk, egulitxi biharrekuk. Motx geratu jako egun Alizei. Motx geratu jako Alizei egun. Bai. Ja, lurre bera iztia izaten, venga, oinoi bageinke, irozte aukera daukauz. Alice. Mucho lur. Alice, lurre... baina danak ezke parte mitxotxo antxea. Hartu aten bi pinitxu, lehenengo sartze lortu lurre, baina bigarrena ezin. Eskotan ine, hori, minge izetzen da, esker paretin ipintzen, kantxa arti hori izan emoti baina. Osan pasatu duguna. Eta araik ondo kendu, txarra ipini, eta tanto itxe lortu dago. Bosna markagailuan, asuntua ez du. Alice. Erika imotxe batu dago, eta ezin erun. Zeitxe bost, lehenengoz markagailuan aurretik ez da. Lur. Ostan heldu darai. Mucho Alice, ahora pronto sartu dena. Mucho lur. Erika heldu, goitxe bera eta lurre pelota gatxa sartu. Hombre, pelota gatxa sartu dau, honetan, atzera gota. Alice buruz gain pasautze da Erikak ezin. Tantu egorri, da gorrixe zazpitxe bost. Honepe hirugarren zetan niko da jogatu. Galtzen dozenak beti nire hirugarren zetan eukitzi ez. Lehenengo gira zeana,
Honekin behiru gine, azkeneko partiduan hirugarren zetasko gogatu zezat. Bai, Da, zelan, bai. azkeneko zeta zelan izaten da. Ez dut alarri benetan bene. Baina, bueno. Egin bide hori bene beha irasita, ba. Lehenengo irasitxe, ba, bueno, ja bihar. Kotxu horikak beste bat. Oingo ez da ize paso dan. Oingo errepikapenak utzein dozku. Ea, ramotzerik alinei. Zelako hartu moztu da ben. Velozioa eta eskerpaneta. Ba, hortxe erikak moztu dau, errepikapen idartu ikusi da modun. Eta lurrera. Erika sakera. Zazpine barri du, Bai, eskapau disparatante. Gaur berdinketa asko, Zelako hartu bota. Pelotu duztu baino gehiago gauzi, ezta? Eta sortzi zazpi, atzeden eragoi ez. I wanna crush my car tonight. Artlist.io. Cause I couldn't think about anything else. Oh, officer, I'll run the light. Cause I couldn't keep my hands off. If it doesn't kill me, make it stronger. Music licensing reimagined. Love me like you mean it. Don't make me wait any longer. Baby, give me something, something that'll make me daydream, daydream. Go ahead and touch me, touch me. Let it linger when you leave a daydream. A daydream when you take me where I've never been before. I like you when you Artlist.io. you better like it more. Take all my attention like it's going out of style. I want my mind running wild. If it doesn't kill me, make it stronger. Better make it stronger. And love me Music licensing reimagined. mean it. Don't make me wait any longer. Baby, give me something, something that'll make me daydream, daydream. Go ahead and touch me, touch me. Let it linger when you leave a daydream. Baby, give me something, something that'll Bai. Bueno, hemen pelotarixe prest barri do. Lur, saki eta teo prest ikusten dugu.
Saki ez da pase izendan ba. Eh? Erika behitu itze jozai. Bueno, alde jauzia. Lurrek ezin sartu, Saki eba ez dakitela ze izendan. Ez da izi Erika izenan. jozai behitute. Da. Ja. Bueno, azken baten tantu ebe, urdinen alde jauzia. Erikak eta Alize peloti aldatzeko erabaki sartu dela montu nau. Ez, hau ikusi da areik eskumiaz tanto asko ditzezela. Eskantzura ja borduko eta oin ba pelota moteltxo baten bide jungo di, Erika bera jokun sartzeko da. Buah, haue... Hemen, ontxe, Erika sakera. Ja. Ez da, base pelotetako da, La pelota moteltxo bat ez, Erika berak indarraz irabazteko eta berak jokun gaitza sartzeko, ezta? Araik ez dugu zau. Ba, Osa, pelota motela ez da. ba, pelota garra da, baina ondio bagotza gongo bat, eta ba. Erako errezatzera botamen Erikak, oin, Erikak hori beti txikitxetik egin hori ondo, atzeratu. Mucho lurrek ebai, eta tanto. zelako ondo indaben. Pelota gatxe sartu saltoka da erokortai bota. Ze, Carmenak eta zena jondi ba. Ondo, Carmena beti ondo ez. Azterena gogorra, baina bueno. Bai, ez haitxut ikusi, Ja, forma dute bai eta ba. Bai, neu, haxe, guenin zure partiu ikusitxe gero, hortxe aburtxu bat. Bai, andamente, ba, bueno, zau bine jente asko, baina zoze, ba, bueno, ba, ero paia gunen ez, markine erdi mozkortu da magun, ba. Ez, danon tabe, ba, zapatun irinen ez. Me cago en sos. Bueno. Ja, lur sakera, beratzitxe sortzi aurretik. Luze. Koa. Jote modu, 300 euro. Bigarrena de pase izan da, luze, ia ikusten den hemen. Ei, ez da ikusi. Bai, luze izan da. Erika zelan ebai da ben. Ostras. Buah, Txapi ez peloti apurtu da. Bai, zapara raro eta da, mondo peloti apurtu da, no? Bai. bai. Raro eta da, baitu zapara.
Ja, lurrek atzera. Alizek sartuko hau, hori Bai. be. Zure eskola berdinako da. Kentza jonda, suave. Araik, errebetxaz, a ver, no arte. No, pelota Alizek, gatxa. beste bat. Oin honesto asko zau. Pegale. Oingun erregalu hitze. Erikak emangotza, bai, benetan be. Mucho lur. Bai, nahiko indau, da, itxu, zelako ondo erun da ben. Bi pare zoragarrixe. Hartu benetan be. Eta tanto. Da, bigarren zeta, amarna. Ez du jauzeta be. Aia pesote, Hiru bat sartu txule. Ez totzek handu zaki, da oin erikak, harra pelota zomotzena. Han, buruz gain, Ora, pelota zubixe, zuzkumia bai. zurrek. Erika pasau da, alize zubire lagota. 11 eta 10, jo. Hau ez du da, ez du da. Gaur erraio ikusten ete da ba. Ameriketatik etorritxe, lehenko baten amen da. Ezek isen YouTubetik partidu ikusileik esenik amenguek. Hemen dik aurra hau, orduan denbora pasian, Bai. bari seguro partidu ikusteko. Ba, egu estenetan be, bai. Baitxe guaztenetan be, oke. Zina zeus orduan dauken, ondo dorriko bako. Ba, egorka partidu ikusten basa, badakizu, oinamendik aurra badaukezu entretenimentu, Ona etorten da nene frontoien gaztien ensaiuk eta ikusta be asko etorti izan da. Lehen hemen kantxero gozan, eitzutxun zenbat urte? Ba, ingo basan. Pare bat urte, Bai, pare bat, 3 urteko ingo basan, seguremen. Ineu, pare bat urteko inziduko nahan beraz, gero alde nahan Ameriketa, gero bera etorzen barriar utz. Bai. Horka aurki, raio. Upa, Bai, lurrek sakatutze, baina kanpora joako. Da, Amaikana, maikana. amabi garren. Bigarren, hori da. Ba. Zeta maiera honetan, bentajatxo hartu da urdinek. Leku itxelelengo zeta eurena da izin dela. Ba. Hori begora, Ez, ostostan horre ligora utxu. Erika barrure, rebote darra. Lurrek atzera gor jo, baina forza buki hau. Erika dana itxen da indarra, dana itxen da indarraz. Reboti be, indartzu da. Horrek emotzen txizpie, gero hori gatu inbida. Zeu behigarri gotzezu ba, zeinan rebotik etxatzuz guztetan. Iona pez. Ba, rebezaz rebotin da benenak ez bintzez, zubire lagetako arrizko ukielako. Era mentzune mierzetan da. Goitian rebesa katxa izango da gatzeko ez da. Goitian kontra ez eta azkenan dixen jolaztu, baina bai, motetzen velozia diaz horrek, txarra idanak. Ze rebotin velozia egeixen, han ba, arai bixen tartera, tanto. Goitia erkia izango dizta, rebesa ze gogorren emototzenak. Ba, badaz batzuk modotzienak, txanika bera, rebotin da, zizia remodetzez da askok, da gero, ba, batzu bat dominio egiten da hor, bat iranketa, beste atzuan atzera, beste atzuan subire, eta ba, aukera zizberdin joko izenak ari jetxun min geixen. Ez dakizunin zerrein gotzun ez da. Hori da, ba.
Esan dana, izpasterko hastiak hartzen da nire peloti. Errebesa sartzen da nire peloti, izpasterko hastiak. Bai, zela jakitzen da justu. Lurre kontxe indarreraz domina una izen dau, eta betxo. Paretan edo baino, baina, piskatu kertutxako erreza, eta kanpora. Amala horren tantu, ontxe, zeta da partidu irabazteko aukeria. Erika zakera. Ara igoitxi bera, kendutzo. Alize. Albotik. Emotze, baina alize gautzi. Ai. Gaitxu hor, txiri, sortxiri bota. Mucho ale. Jalur. Kendu ditu gainera. Estotze kenduko. Zotze, da oina erikan latigazio. Peloti txarra, eta partida maitxu da. Gaitxu izlako ondo, txula zartute, partida maitxu. Maitxu da partidua, bueno, oin. Txapela urdinek Erika eta Alizek irabazi dabe. Beste atzeretxo bat, eta moztu ingo dugu bideo emanaldi hau, eta barri bat hasiko dugu 3. partiduaz.